Bale, nik okatxo presentatuko lagu, eta errateko lehenbiziko momentutik izan zela Euskal Herriko Artzainak izeneko elkartea, eta goi parraldean, eta horiek nahi zuten egin komiki bat divulgatzeko edo vulgarizatzeko erraten den bezala beren ofizioa. Artzaintza, orain eta hemen. Orduan lehenbiziko momentutik, Matxinidi Goienekin egin nuen kontaktu, zenik mundu hortaz idearik ez. Ni Iruñekoa naiz, karrikakoa eta artzaingoari buruz honekin gauza hondirik. Eta Matxinidi Goien berriz, hau laborariekin beti izan da lanean, etxean ere ardiak izan ditu, herri txiki batekoa, eta idazlea da, antzerkia idazten du, Nafarroa berean bizi da. Eta orduanak hartu zuen lan hori, eta bion artean hasi genuen bidea. Nahi dut, atera berri da, eta izan ditugun kritika apurrak, izan dira iparraldeko Baxe Nafarroko eskualdekoak, eta nik uste kritikarindetako laude horiek zuenak izan dire artzain profesionalenak, erran baitute bai. Egiazki, bildutzate egin zuen kronika bat artzaintza zertan den, horreiko dunen iparraldean, eta edaduraz Euskal Herrian. Atoi, atalka argitaratu zen historia bat da, Xabide aldizkaria, gazten elkarteak ateratzen duen aldizkaria. Eta da berrian, atal guztiek bildu eta algun batean argitaratu genuen. Telaitere historia ardatza humorea da, humorea eta zientzia fikzioa. Beti, goratzen naiz, Asiskorekin behin komentatzen, ze pelikulak eragin gehiago izan duen guregan, gure haurtzaro, gaztaro horretan, eta biok aipatu genuen Garaixen gerra, ez? Garaixen aipatu ez duen, erron kasi egiten. Orduan bai, izan dugu, igual orain, fantasiarekiko gehiago dute, joera gehiago dute gaztetxoek, edo eraztunen jauna eta bako gozak. Eta nik uste dugu izan gara da, zientzia fikzioaren belaunatzi da, Orduan, banun zor hori, eta baina gero zerbait serioa pentsatu ordez, edo zerbait serio egiten saiatu ordez, jo nahi nuen, o jo nahi izan nuen humorekin. Orduan, 21. mendean, ez, hau da, 21. mendean, espaziontziak patata erabiltzen dute erregai bezala. Horrek bihurtu du Arabako patatagileen elkartea, multinazional galaktiko ikaragarria, eta hidrokarburo enpresa zeken batek sabotaia egin nahi du. Eta tartean, sartzen dira albumeko protagonistak, laguntza zerbitzu bat dira. Atoian, espaziontziak aldebetetik bestera ondatzen denean eramaten dituzten enpresa bateko matrikulazio hori narrasena eta mondakaitzena. Ordu, oso ohikoa oso ezaguna egiten zaigun figura hori, galtzailearen figura protagonistak ala dira, Eta azkenean juten dira espazioentzio hori laguntzea, konturatzen dira sabotai bat dela, eta saiatzen dira sabotaia hori ekiditen eta gauzak berein kontura konpontzen. Eta suposatzen dezaketene, gauzak ez dira berein nahi bezala ateratzen.